Egun on danoi, lehenik eta behin eskerrik asko. Eskerrik asko hemen izan zaten danoi, eskerrik asko parte hartu dezuen danoi, eta gaurko goizago aberastu dezuen hoi, eta eskerrik asko baita ere pantailaz bestalde gurekin egon zaten danoi. Helburu bat lortzeko askotan esaten da, importantia dela ez, jakitie nun daukon abia puntue. Eta nik uste dut gaurko ekitaldi honek hortan asko laguntzen diula. Etengabe esaten deu, etorkizuneko ongizate maila babestu nahi badeu, beharrezko edala ekonomi indartzu bat izatie lurraldien. Zebaitare kostiente izan behar deuna da, gaur egunin dauzkeun zerbitzu asko eta daukeun bizi kalidadia, dudaik gabe gure aurrekoek egindako lanai esker dala. Eta guri tokatzezaku, urrengoentzako lan hori eitie. Eta etorkizunea behitzen badeu, dudai gabe gauzo bat ikusten deu, eta ikusten deuna da zahartze prozesu bat. Eta hori nik uste dut begibistako edala. Eta horrek, dakarzkin, bai erronka sozial eta bai erronka ekonomikuek. Baina begiratzen badeu baitare, erronka danak bezala, aukerak jartzen dizkiu. Erronka danak, behan aukerak eukitzen dituelako. Eta erronka horiei aurreiteko, osagai ezberdinek beharrezko edauzkenik, lau aipatuko nituzke. Alde batetik, determinazioa, gogue, erronka horrei aurreiteko, eta nik uste dut dudaik gabe, gaur garbi geraudala, bai aldundiek eta baitare gurekin zaten eragile danok, badeukola determinazio hori. Bestaldetik, estrategi bat, estrategi sendo bat, eta hemen dudai gabe, estrategi hori adinberrin eskutik badeu. Proiektu horiek babesteko, proiektu horiek lantzeko ekosistema sendo bat. Eta nik uste dut gaur baitare zerbait ikusi baldin badeu, die gaitasun ezberdinek, eta eragile mota ezberdinek elkarlanien erronka honei aurreiteko. Bai, enpresa proiektu interesgarriekin, eta baitare, apoiatuz, nik esango nuke Gipuzkun gaur egun ekintzailetasunak bizidun momentu onakin, eta nik hemen, behin ez naiz nekauko, goraipatzez, bik Gipuzkoak iten duen lana, lurralde ontako ekintzailetza hori sustatzeko, bideratzeko eta bidelagun izateko. Eta laugarren, komponente bezala esango nuke nazioarteko bizio bat. Eta oain, Silver Valleykin baitare, aukera izan deu nazioarteko sare hori eta aberasten nahi gean jakinduri horiek partekatzeko. Beraz, hori izan da gaurko bezalako goizak, gaurko bezalako espazio hauek behar-beharrezko ditugu ezagutza partekatzeko alde batetik eta sektorein dauden joera berriek aztertzeko eta elkarrekin lantzeko. Ze adin berri dakizuen bezala, etorkizuna eraikiz barruen sortutako ekimen bada, eta etorkizuna eraikizek zerbait badu bere baitan, ezaugarriren bat baldin badu, da elkarlana alde batetik eta esperimentazio bestetik. Elkarlana, zegarbi daukagulako, etorkizuneko erronka hauek bakarrik ezin ditugu lain, eta behar-beharrezko edaula elkarlanien eitia. Eta esperimentazioa, zebukaeran, administrazio bezala, gure papera dalako baitare esperimentatzie etorkizuneko erronka hauetan. Beraz, eraikitzen nahi gean etorkizuneko Gipuzko hontan, behar-beharrezko esparrue daukau, silber ekonomirena, ekonomia indartzeko, hau da, kalidadezko enpleguek sortzeko, aberastasune sortzeko, baina baitare, persona guztien ongizate maila babesteko. Eta berebiziko beharra daukau, eta berebiziko aukera daukau. Beraz, seguru nao, gaurko jardunaldie baliagarri izango dela, bai elkarlan horretan, bai elburu partekatzen deun, elburuko objektiboietan, eta bide ontatik segitzen badeu, seguru nao, iritsiko gehala, Gipuzku indartzu eta ongizate maila bermatzen duen Gipuzku batean. Eskerrik asko danoi.